Euskara Nafarroako berezko mintzaira dugu, eta berreskuratu eta zabaltzeko prozesua planifikatzeko egin du Nafarroako gobernuak Euskararen plan estrategikoa. Hizkuntza politika garatzeko oinarriak Euskararen foru legea eta eskualdeetako eta eremu urriko hizkuntzen Europako gutuna dira. Euskararen legeak herritarrek euskara jakin eta erabiltzeko duten eskubidea babesten du. Europako gutunak euskararen aldeko ekintzak egin behar direla dio, eta neurri berezi horiek inoiz ez direla euskara ez dakitenendako diskriminaziotzat jo behar. Nafarroko gobernuaren hizkuntza politika berria honelakoa da. Zeharkakoa, progresiboa, planifikatua, arau egokia duena, euskarari prestigioa ematen diona eta herritarren askatasuna begiratzen duena. Euskararen plan estrategikoa prozesu ireki eta parte hartzaile baten emaitza izan da. Lehen urratsak 2016ko otsailean hasi ziren eta 2017ko urtarrilaren 25ean Nafarroako gobernuak onetsi du. Plan estrategikoak euskara beste egoera kualitatibo batera eraman nahi du. Egun Nafarren 13% inguru euskalduna da eta gazten artean 26%. Azken hamarkadetan euskaldunen 100% hazi da, baina franko mantxo. Premiazkoa da euskaraz egiteko aukerak ugaltzea eta espazioak sortzea, zerbitzu publikoetan, aisian, merkataritzan. Ondaro 25 urteotan, euskara sustatzearen aldeko jarrera nabarmen igo da. Halere, komunikazio lan berezia egitea eskatzen du, euskararen gizarte irudia positiboki moldatzeko, hizkuntzaren prestigioa goratzeko, eta euskara herritar guztiei modu atseginean hurbiltzeko. Euskara eztabaida politiko ozpindutik atera behar da. Plan estrategikoak euskara zer den eta gizartean ze leku izan behar duen azaltzeko paradigma berria proposatzen du. Euskarari loturiko erretorika zaharra gainditzea eta hizkuntzaren gaineko ikuskera berria zabaltzea gure balio positiboi atxikiz eta oraindaino sustatu ez den esparruetara eramanez. Plan estrategikoak Nafar gizartea du erdigune. Euskaraz egiteko gizarte aukera berriak zabaldu nahi badira, bide berriak jorratu beharrean gaude. Hona hemen, Nafarroko gobernuak bere hizkuntza politikarako eratu duen eredu estrategikoa. Lehenik, gizarteari zerbitzuak emateko blokea dago, 3 ardatz estrategiko dituena. Gizarte erabilera, hiztun berriak eta zerbitzu publikoak. Bloke honek proaktiboa izan behar du, eskaera piztu eta elikatzeko. Bigarrenik, gizarteari euskararen ikuskera berria helarazteko blokea, 2 ardatz dituena. Prestigioa eta erakargarritasuna eta euskara ekonomia eragiletzat agertzen duena. 2 bloke horiek elkar elikatzen dute, euskararen gizarte bizkortasuna indartuko duen eskariaren asetze eta uspotze dinamika batean. Hirugarrenik, hizkuntzaren esparrua dago, arauzko marko egokia eta ikerketa soziolinguistikoak biltzen dituena. Azkenik, euskara bidearen barne kudeaketa, hizkuntza politika berriaren helburuei erantzuteko. Ardatz estrategikoen helburuak erdiesteko 180 ekintza aurrikusi dira. Planaren jarraipen egokia bermatzeko bideak ezarri dira, eta haren emaitzak eta eragina ebaluatzeko aginte kuadro bat diseinatu da, helburuen betetze maila ezagutzeko. Nafarren euskaraz bizitzeko aukerak hobetzea da plan estrategikoaren azken xedea.